Bai, pena, zauden egu guztia entrenatzen, eta justu txapelketa noreno gaxotzezea, eta neon oso indar gabe, azkengo laguntan ez surfeatu, eta pena, neon forma oso honian, gana txapelketa olen guztien irasita, gogo asko negan txapelketa ontako. Eta gira zan, kondizio zaiak, eta han haule onda ez de lortu aurkitzia olatuak, bastante exigente zeon. Baina, horrengo azten bez txapelketa dakau, eta bez rekuperatzeten indar pixkat eta presna Santakruzako. Bai, ni mentalki ondo ikusten ditzen. Fizikoki banekin neola nire euneko honian, baina banekin zein behar nuen, eta bozina joa arte ez da bukatu manga orduan. Bai, puntuazio oso alto ez nituen, bost bat, sei bat behar nuen, hori olatu batekin bastante besa da, baina aurkitu behar olatu hori. Eta eskengo minutu hori, beti konfiantzakin, baina jakin da neola fizikoki ondo, baina mentalki pres neon. Oantxe betan, nahetena deskantzatu, loin, zeba azkengo gauetan ez edia loikanin, eta oantxe betan nahetena da deskantzatu, eta alik eta freskoen neon urrengo txapelketako. Eskerrik asko.